Gaur hemen gaudenok gara alda, araban aldaketa gauzatuko dugunok. Auzos, auzo, udalerriz, udalerri. Araba osora eta arabar guztiei iritziko saien aldaketa landuko dugu. Araba errealak erakundetan isla izan dezan. Somos quienes a partir del 25 de mayo vamos a hacer visible el cambio en las instituciones del herrialde. Porque somos quienes ya estamos trabajando municipio a municipio, a favor de la ERABA real, con la araba real. Araban aldaketa posiblea dela esaten dugu, aukera erreala. Eta ala da, bidea egiten ari garelako daueneko. Lau urteko ibilbidea daramagu eta maiatzaren hogeta lauan aldaketa baiestatu egingo da. La transformación que propone Euskal Herria Bildu va a llegar a todos y a todas, por supuesto a todo el Herrialde, barrio a barrio, municipio a municipio. El cambio va a alcanzar el conjunto de Araba y de los y las alavesas. La vamos a hacer nosotros y nosotras, con equipos de trabajo cualificados, con experiencia y con mucha, mucha ilusión. Maiatzaren hogeta lauan araba erreala ikusiko da. Eta ez da PPek esaten duena, ez da EAJak uste duena ere. Araba euskalduna da, elkartasuna bultzatzen duena, jasangarria. Araba errealak ez du etzi kriziaren eraginak pairatuta ere. Eta kalitatezko lanpostu duinak sortu eta zerbitzu sozialak hobetzeko lanean ari da. Erakundetan, ere, bestera batera lan egingo duen araba ikusiko dugu maiatzaren hogetalatik aurrera. Guztion artean lan egingo dugu, guztion iritzia kontuan hartuta, baliabide publikoek gizartearen eskuetan egon behar dutelako. Guztiok, gehienen bat kutsien dutenek, bizitza duina izan ahal izateko dira baliabide publikoak eta horretarako egingo du lan EH Bilduk. Eta ez gehien dutenen aberastasuna mantentzeko beste batzuek bezala. Hacer frente a la situación socioeconómica creada por la crisis y avanzar en la soberanía de Euskal Herria son dos de los principales objetivos de Euskal Herria Bildu y los ayuntamientos son los mejores escenarios para ello. Por una parte, son la institución más cercana a los vecinos y vecinas, por lo que tienen mucho que decir en creación de empleo de calidad y en el mantenimiento de los servicios sociales. Empleo de calidad y derechos sociales para todos y todas. Y soberanía, Euskal Videa, porque los municipios son un activo imprescindible en materia de construcción nacional. Esa es la razón de que el señor delegado del gobierno español, el señor Urquijo, tenga una fijación con los ayuntamientos de Euskal Bildu, Que sabe lo importantes que son. Tenemos mucho que hacer hasta el día 24 de mayo, pero lo que de verdad importa es lo que vamos a hacer a partir del día 25. El cambio va a ser visible en toda Araba, empezando por su capital, Gasteiz, que por primera vez tendrá alcaldesa Miren la rión.